Eta ulertu zuen ateak ere baduela. Autodefentsa mekanismo itzela. Irekitzean topean eusteko. Bortizki itxezkero kolperik ez hartzeko. Eta behin topea usteko kemena aurkituta. Erabat zabaltzean berez itxiko dela. Inertzia geldik aitzak bultzatuta. Inertzia geldik aitzak bultzatuta. Jarraia makurtu, puntu handiz batu zuen. Atea handizka ireki ohi zuen. Haize bolada berriak barrura sartutako guztiak komodako kasoian sartuz, emeki maite kiro atonduz. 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 Inertzia geldik aitzak bultzatuta. Inertzia geldik aitzak bultzatuta. Eskerrik asko.